Santa Lucia Usoa hobetzearekin batera Gernika udalak inguruko eskola sarretan kultur ekipamendu berria egokituko du. Inguru honek 280 metro kuadro ditu, bi solairutan banatua eta eremu horretako biztan lehi dago zuzendua. Bertan askotariko ekimenak eta jarduerak egin ahal izango dira. Hala nola, erakusketak, hitzaldiak, tailerrak adingabeentzat eta baita helduentzako irurogeta irumila bosteun daugeta euroko aurrekontua izan du proiektuak eta honakoak izango dira egokitzapen eta berriztapenak. Komunak eta sorua eraberritzea, espazioak birbanatzea, instalazio elektrikoak berritzea eta eraikina margotzea. Gainera, bi jabeteko epean altzari berriak izango dira bertan. Santa Luziako urbanizazioa inguratzen duen parkea, hilbilduko birika berde nagusienetakoa da Gernika Lumoko udaleko iturrien arabera. Guztira, ama mila eta metro kuadro lur hartzen ditu. Arlonen berrantolaketak, zeireun da laro gehi mila euroko inbertsioa suposatu du. Aizialdirako gune hau, hainbat erabietarako izango da, hainbat ekipamendu ditu, ala nola, aurrentzako jolasgunea, ermita, komun publikoak eta idi probentzako tokia.